Bueno, hasiko gara, lehenengo egin behar dugu pixkate aurkezpena. Bai, bueno, ona hemen elkartu garenak, gara Koldo Mallabiko zinegotzia, Itziar Arrankudiagako alkatea, Jesus Bergarako alkatea bai, Ima Antzulakoa, eta ni Zaldibarko alkatea. Bai, bueno, bak izunez gaia zein den, da... Bai. Hori, nik euskera zengo dut eta berak erdera zengo dut, bale? Güenez itxaso proiektuak ez dauka inolako justifikazio ekonomikorik, eta ondorio larriak ekarreko lituzke pertsonen osasunerako eta ingurumenerako. Behin eta berriro topatzen ari gara gure lurraldeak beharrez dituen azpiegituren proiektuekin. Orain güenez itxaso tentsioa handiko zarearekin etorri zaigu eraso berri bat. Inposatu nahi den azpiegitura honek ez dio gure herriak dituen behar energetikoei erantzuten. Arriskuan jartzen ditu Bizkaitar eta Gipuzkoar herritar askoren osasuna eta balore ekologiko handiko lurrak, basoak eta paisaiak kaltetzen ditu era basatian. Berriro ere proiektu honek jasan duen oposizio politiko eta soziala ez da kontuan hartu nahi. Milaka izan ziren Espainiako erreinuaren gobernuaren aurrean herritarrek aurkeztu zituzten alegazioak, eta argia izan zen Bizkaia eta Gipuzkoako herri kaltetuetan kolore guztietako ordezkari politikoen oposizioa. Pasaden urteko apirilaren 16an berrizen egindako ekitaldian ikusi zen bezala. Denbora honetan proiektua gelditzeko mai gainen jarri diren argudioak eta azalpenak pisuzkoak izan dira, baina oraindik ere alegazioa jarri zituzten udalek, elkarteek eta herritarrek erantzunik gabe jarraitzen dute. Linea elektrikoaren beharra eta justifikazioa. Azpiegitura hau elektrizitate eta gazaren alorreko planifikazioa 2008-2016 garraio saren garapena deitutako dokumentuan jasotzen dela aipatzen da. Testu horretan, aurreikusten diren datu ekonomikoak eta energia eskari mailak balorerik gabe geratu dira egungo errealitate sozioekonomikoagatik. Beste gauza batzuen artean, urte horietan, estatuko ekonomiaren hazkundea aipatzen da 3%, inflazio kontrolpean egongo dela, eta enplegu tasa gorantza joango dela. Argi dago, aurreikuspen horiek ez direla bete. Horrekin batera, aurreproiektuan ere eskaeraren arabera zerbitzuaren kalitatea bermatzeko beharrek aipatzen dira. Baina ez da lurralde kaltetuen eskaeraren inguruko inolako daturik ematen. Aipatzea, egungo behar energetikoak dauden azpiegiturekin asetzen direla eta aipatutako txostenean ez da orain ematen den zerbitzuaren kalitatearen edo gabezian inguruan erreferentziarik eskaintzen. Bestalde, ziklo kombinado deitutako ereduaren belaunaldi berri baten garapen handiaren aurreikuspena aipatzen da proiektua justifikatzeko. Baina ez da zehazten zer nolako azpiegituraz ari diren, zeren eta boroak enduta errepide elektriko honen ibilbidean, ez da güenez edo itsaso herrietan ez dago zentral berririk eraikitzeko inolako proiekturik. Ingurumenean eta sozioekonomian eragin jasangaitzak. 400 kilovoltioko linea elektriko honen eraikuntzak kalte garrantzitsuak izango lituzke Goierrin, Debagoienan, Durangaldean, Arratian, Ego Uriben eta Enkarterrietan. Berez lurralde hauetan jada eskazak diren nekazal eremu handiak desagertuko lirateke eta gune horietako biztanleen artean zatiketa fisiko handiago sortuko da. Sare elektrikoaren ibilbidean eta inguruko segurtasun guneetan sarraski ekologiko sakona egingo da, basoa txikituz eta bertako landare eta fauna desagertaraziz. Aurkeztu den proiektuan ez da dorren kokapena zehazten, beraz ez dira eremu ezberdinetan eraikin horren eragina kontuan hartzen. Labur bilduz, proiektuak eragin jasangaitzak izango ditu lehen sektorean, lur zati handiak okupatuko direlako, produzioa baldintzatuko duelako, eta etorkizunari begira nekazal eremu garrantzitsuak desagertuko direlako. Pertsonen osasunerako kalteak.
aipatu ditugun lurraldeetan biztanleriaren dentsitatea handia da. Gehienetan haranetan kokatuta. Inguru horietan badaude sare elektriko ezberdinak. Horien artean 400 kilovoltioko beste bat. Güenez eta itsaso artean egin nahi denaren paraleloan doana. Beraz, horrek sortzen duen metaketa eta kutsadura elektrikomagnetikoa ez da kontuan hartzen. Txostenean 2001-eko erreferentzietan oinarrituta, kutsadora horrek ez duela inolako osasun kalterik sortzen baieztatzen da. Baina ezkutatzen dira geroago egin diren bestelako ikerketak zeinetan onartzen da tentsio handiko instalazioetatik sortzen den indar elektromagnetikoaren gaineko esposizioak. Minbizia, leusemia edo Alzheimer izateko aukerak handitzen dituela. Aurkeztutako proiektuak ez ditu Europa finkatzen dituen irizpideak errespetatzen. Europar Batasuneko araudian 1000 voltioko metro bateko segurtasun distantzia aipatzen da prebentzio neurri bezala. Güenez itsaso proiektuan 500 metrotara baino gutxiago kokatzen diren 7 herri aipatzen dira, baina ez distantzia horretan dauden bestelako etxebizitza eta biztanleak dituzten beste eremuak, errepide elektrikoan zehar. Bestalde, proiektuan eragin elektromagnetikorako zehazten diren erreferentzia mailak 5 kilovoltio metro du muga bezala. Hau da, 500 aldiz txikiagoa estatuak markatzen duenarekin konparatuta. Beraz, proiekturako onartzen den muga egun mikrotesla UTE ez ditu prebentziorako irizpideak errespetatzen. Ez du gutxienezko segurtasuna babesten eta ez ditu oinarrizko irizpideak betetzen. Guzti honegatik, EH Bildutik azpiegitura honen inposazioa gelditzeko gure esku dauden era guztietako dinamikak bultzatuko ditugu. Esparru guztietan eta herritarrekin batera, instituzioetatik eta kaletik. Hori da gure konpromisoa eta hemendik aurrera errepide elektrikoa gelditzeko ekimen guztiei gure babesa emango diegu. Era berean kaltetuei gure laguntza eskaintzen diegu eta informazioa edota laguntza teknikoa jasotzeko udaletxe ezberdinetara hurbiltzeko deia egiten diegu. Honekin batera, epaitegietara jotzeko konpromisoa hartzen dugu. Proiektu honek ez duelako inolako justifikaziorik eta oinarrizko arauak ez dituelako errespetatzen. Lanean ari garaia da eta proiektu honek kaltetzen dituen udal ezberdinen artean elkarlana bultzatzeaz gain, indar politiko ezberdinen arteko bilerak bultzatuko ditugu eremu ezberdinetan jarrerak eta ekimenak adosteko. Nahikoa da. Ezin da onartu inposizio politikorik. Ezin ditugu ontzat eman gure herriak beharrez dituen azpiegiturak. Gure lurra, gure bizikalitatea, gure osasuna eta gure etorkizuna kaltetzen eta baldintzatzen dituen proiektuak.